Nere izena Jon Martin Etxebeste da eta idatzi dudan liburua Xabier Lete, Bertsorik sakonena. Euskal Literatura Saileko 25. liburua dugu hau. Nere tesiaren ondorengo lan bat da, Xabier Leteri buruzkoa, eta bertan irakurleak topatuko du batetik Xabier Leteren biografia, bere garai historikorako hurbilketa bat, eta batez ere bere kantek bertsolaritzarekin ze harreman duten. Juan Gartziaren Txirritaren baratzea liburua hartu eta haren metodologiatik edan eta aplikatu dut liburu honetan. Nik uste Xabier Lete zalea den edozein pertsonari lagunduko diola bere idolo hori are gehiago miresten eta bertsozalea denari lagunduko diola dimensionatzen Xabier Letek ze eragin edukidun bertsolaritzan. Eta hau liburu bihurtzeko lana batez ere kimaketa lana izan da, kimatzen lan bat, non divulgaziora eraman dugun akademikoki idatzitako zerbait eta ahalik eta laburren, ederren eta goxoen idatzi dugun egindako ikerketa.